Milaka urtez, gizakiek antzeko tresnak egin zituzten, eta ziurrenik antzeko portaera izan zuten. Baina, orain dela 40.000 urte, orain dela 1600 amona, zerbait gertatu zen. Gure Europako arbasoak txirulak egiten, gizakien forma zuten estatuak sortzen eta euren bizilekuetako paretak pintatzen hasi ziren. Anatomikoki ez ziren asko aldatu, baina portaera bai, portaera guztiz modernoa izaten hasi ziren. Kaixo, Galder González naiz, hau ikusgelako gure arbasoak da, eta gaur, Kromañonei buruz ikasiko dugu. Kromañonak, 20. mendeko literaturan basatiak, iletsuak, indartsuak eta animalien portaera zuten gure arbasoak ziren. Kobazuloetan bizi ziren trogloditak finean. Baina nortzuk ziren Kromañongo gizakiak? Anatomikoki modernoak ziren Europako lehen biztanleak izan ziren. Neandertalen ondoren iritsitakoak. Ziurrenik, mendebaldeko asiatik. Frantzian aurkitutako hezur batzuen kokapenaren izena daramate, baina Eurasian zehar leku askotan bizi izan ziren. Iberiar penintxulatik, Errusiako lautadetaraino. Azken Massimo glazialaren aurretik. Eta ondoren. Zer esan nahi du anatomikoki moderno izateak? Maiz, Neandertalen antzeko irudikatu badira ere, orokorrean gure antza zuten. Bekokia nahiko laua. Gaur egungo gizakiaren altuerakoak. Eta garrantzitsuena, kokotxarekin. Eta Europako biztanle gehienen arbasoa badira ere, azal ilunekoak ziren. Azal argiko arbasoa identifikatzea, askoz beranduagoko kontu bat da. 100.000 urtez, gizakien garapen teknologikoa motela izan zen. Baina Kromañonek Europan izan ziren 40.000 urteetan berrikuntzak ugari izan zituzten. 40.000 urte horiek kultura arkeologikoetan bana edo salgatu daitezke. Hasierako Auriñak aldia. Ondoren etorri zen Grabet aldia. Eta glaziazioaren gogorrenean, Europako ekialdean garatutako Epigrabet eta mendebaldekoan Solutre aldia. Pentsa hauek gauzak egiteko moduak direla, gaur egungo moden antzekoak. Baina askoz luzeagoak denboran. Solutre aldiaren ostean Madeleine aldia etorri zen mendebaldeko Europan, eta hortik Mesolitora pasa ginen. Ekialde hurbilean Neolitoa ate jokaz etorrela. Kromañonek eiza handi zein txikirako harrizko tresnak zituzten. Arrainak harrapatzeko arpoiak, xabalinak eta gezi bultzagailuak. Harria gogorra da eta guregana iritsi da, baina badirudi oihalak ere egiten zituztela. Zumeekin otarrak, gorputza saltzeko arropak, aurkitutako tresnen artean jostorratzak daude adibidez. Euren gorputza dekoratzen zuten, baliteke tatuajeak egitea, eta okregorriarekin margotzea. Venus figuratxoak egite zituzten, eta animaliak zein gizakiak margotzen zituzten paretetan. Euskal Herritik gertu dagoen gargasko bazuloan 100 esku daude margotuta, ia guztiak atzetako batzuk falta dituztela. Baina zergatik egiten zuten hori? Ez dakigu, agian hizkuntza simboliko bat, edo tabernazulo bateko komuneko margoak bezalako alzen, soilik han egon direla esateko modu bat. Hildako batzuk lurperatzen zituzten, dekorazio eta opari askorekin. Hala ere, gauza bitxi bat aurkitu dugu. Bi sexuetako pertsonak maiz elkarrekin lurperatzen zituzten, eta askok sortzetiko gaixotasunak zituzten. Ikerlariek proposatu dute sakrifizio erritualak egiten zituztela. Hau da, sinismenak zituzten. Bide batez, sortzetiko gaixotasunak zituzten pertsonak heldu izatera iritsi baziren, errukia eta zaintza zutelako izango da. Egile batzuek diote, portaera berri horren funtsa hizkuntzan datzala, baina baliteke hizkuntza askoz lehenago sortu izana. Agian aldaketa bat izan zuten gramatikan adibidez, baldintza aurkitzea. Ez da berdina, han putzu bat dago, edo han putzu bat balego? Labarra artearen esanaia ere ez dugu ezagutzen. Zergatik markotzen zituzten paretak? Artearengatik eta atsegin estetikoarengatik, edo balzuten bestelako esanahirik edo funtziorik. Hizkuntza simbolikoaren garapenarekin lotuta aldago, eta nortzuk margotzen zituzten pareta horiek. Aurkitutako irudien gehiengoa emakumeak dira, eta arkeologo feministek diote Venus figuratxoak emakumeek egindako autoerretratuak direla, adibidez. Edonola ere, sail hau gure arbasoak da, eta horregatik galdetu bat diogu gure buruari. Kromañonak gure arbasoak alziren. Erantzun laburra da, bai. Erantzun luzeagoa da, bai, baina itxoin pixka bat. Izan ere, Kromañon Europan 19. mendearen amaieran sortu zen kategoria bat da. Eta 20. mendearen erdialdera arte erabili izan da. Ez da erreza mugatzen. Kultura zehatzez gain ez da anatomikoki desberdina. Eta Afrikan lehenago bizi izan ziren gizaki anatomikoki modernoekin ez du alde nabarmenik. Gizaki modernoa
Ez zen Europan sortu, Afrikan baizik. Gainera, Europan bizi izan ziren kromagnon horiek olatu desberdinetan iritsi ziren. Lehenengo olatua, orain dela 40.000 urte iritsi zirenak, ez du ematen gaur egungo Europarren arbasoak zirenik. Gutxienez, orain arte aurkitu diren genomak ikusita. Ondoren iritsi ziren beste taldeak bai. Naiz eta talde horiek laster izan zuten ekialde hurbileko zein Siberiako beste giza talde batzuen ekarpen genetikoa. Eta nahasketa asko handiagoa izan zen neolitoaren hasieran. Kromagnon gizakia maiz erabilida politikoki, izan Europarren jatorria azaltzeko, arraza nordikoa justifikatzeko, edo gertuago, euskararen jatorriari sustrai oso sakonak emateko. Ez dakigu zein hizkuntza hitz egiten zituzten. Ez da zenbat ere. Ziurrenik ezingo dugu inoiz ere jakin. Badakigu ordea, Europarren, eta soilik Europarren, azal argiko arbasoa identifikatzea, ez dela aukera bat. Gizateria bakarra da, etengabe nahaztu eta mugitu dena. Arbasoak han hemenka dituena, kromagnonak ez ziren desberdin. Hau gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!